Gurekin jolasean aritzeko gogotsu zeundeten, ezta? Minutuak atzera kontatzen hasita, herritarrak zirikatzeko pa ez duzue denbora gehiago itxaron beharko. Iritsi da eta gaurkoan ere jolasean aritzeko ordua. Hitzekin arituko gara gaurkoan jolasean, hitzak ongi ahoskatzen ditugun edo ez, baina beste hizkuntza batean, ingelesez, ia gaurkoan jolasean izango ditugun hitz horiek ongi ahoskatzeko gai izango diren edo ez, gure lehiakideak ikusiko dugu. Sei lagun izango ditugu, nor baino nor hobe jolasean bi taldetan banatuko ditugu eta berehala ikusiko dugu, ba gure esperimentu berri honen emaitza zein den. Hasteko baina, goazen ba gaurko lehiakideak ezagutzera. Ni nahi argeria naiz eta nire ingeles maila erdi mailakoa da. Ni Leire Rodriguez naiz eta nire ingeles maila erdi mailakoa da. Txera. Eraitz Gorrotxategi naiz eta nire ingeles maila erdi mailakoa da uste dut. Ni Daniel Sarasua naiz eta nire ingeles maila nahiko bajua da. Kaixo, Asier naiz eta nire ingeles maila pizka basua da. Neu Markel naiz eta nik uste nire ingeles maila bastante ona da. Hitzekin arituko gara gaurkoan herritarrak zirikatzen eta hizkuntza aldatuko dugu, euskera alde batera utziko dugu eta ingelesean murgilduko gara. We're in Texas now. We're gonna talk like this and get the cattle out this afternoon. Woo! Irukote, presaudete gurekin jolasean aritzeko? Bai. Hementxe aurrean daukazu lehenengo hitza. Presaude ongi ahoskatzeko eta altu? Bai. Girl. Ui. Girl. Bertan. Girl. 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 Ojo. Girl. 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 Water. Bueno, zuk sekulako ahoskera daukazu, eh? Water. Ui, zein agertu da Harry Potter? There, yes. Water. Bai. Ostra, bazuk esan duzu ingles maila baxua duzula, ez daukazu hain baxua. Ia hau zer moduz? Beautiful. Bueno. Hemen ingleseko klase partikularrak hartzen, badakin norengan etorri behar naizen, eh? Beautiful. Bueno, oso ondo. Ba, inglesa ikasi nahi baduzu, hemen daukazu irukote bat, irakatsiko dizuena dena, eh? Sorry! Sorry! Sorry, gaudiz gineaz! Sorry, gaudiz baina, zitzanko erabiltzen. Baina, baina, zelo ingles, bit ingles onak! Beautiful. Hours. Oso ondo. Hours. Zenbat ordu sartzen dituzu zuek inglesa ikasteko? Gutxi, ordu gutxi. Hours. A ber, baina hitz egin eta ez zaio eman behar botoiari. Egin berriz, trampak egin gabe. Atzera eta berriz. Hours. Ia aurrengo hitza. Schedule. This. Zein goxoa den esan dio mugikorrak esan duela. Hau, ez dute asmatu ba? Schedule. I am the cheese. Horrela gazta, ez dakizu txedar, dorrelako gazta mota bat izango balitz. Ia zu. Txentu, A ver. Schedule. Ez, beste hiru jarriko ditugu leian, gertukoak eta zuek ezagutzen dituzuenak. Orain, beraiek ez gaituztela entzuten, nola uste duzu egingo dutela? Ondo, ez? Ondo egingo dute? Ondo, segurazki, bai. Zuek baino beto, edo kerrago? Txartu hau. Bai, gantza dukazue zuen buruaren gan orduan. Bueno, baten batek igual lobetengo dago, baina... Ingles maila baxukoak dira. Ez, batek badauko advantza, eh? Bai, uf, orduan, advantza horrek daukanak, uste duzu postak asmatuko dituela. Espero dut, baietz. Zer moduz uste duzu joan zaiela beraiei jolas hau? Ba, nik uste guri hobeto. Zuek hobeto. Zuek uste duzu ingles maila hobea daukazuela? Yes, yes. Yes, of course. Igual, bai. Bost horietatik, zenbat uste duzu zuek, hasi aurretik galdetuko dizuet, ongi ahoskatuko dituzuela? Bat ere ez uste dut, Zuk bat ere ez daukazu konfiantza gehiagizure buruaren gane? Nik uste hiru lau bai.
Txoritxo batek esan digu, zuk inglesa ondo dakizula. Batek badauk advantza, eh? Ondo ez, baina klase partikular eta bai fan naiz. Zeurekin hasiko gara. Hartu mugikorra. Girl. Bueno, asmatu dizu lehenengoa, ezta? Ia orain zuk. Girl. Bueno, ondo, ondo. A ber orain zuk. Girl. Bueno, hori da hori tonalidadea mandiozula. Batzutan esaten dute txiklea hoan sartuta eta horrela hitz egiten baldin baduzu ja ingelerara gerturatzen dela. Horrelako teknikak erabiliko dituzuzuk? Bai. Zer bilatu dizu? Galp. Galp. Water. Hau ere ez, eh? Zuk Ingalaterrara eta joan ezkero ur gutxi erango zenuke, eh? Ia zuk asmatzen duzu. A ber. Water. Bueno, zu bai, zuk uda erango zen duzu, egarri izan ezkero. Eta zu... Oh my God! Water. Eso es muy difícil. Criden Ruibota Robertal. Ahí no me sale. Beautiful. Barren asmatuko duzu? Bai, nire ustez bai, eh. Nago konfiatuta. Deno gaude zurekin. Yes. Beautiful. Bueno, oso ondo, hasi zara hor goraka igotzen. Ia bide beretik jarraitzen duzu. Aus. Begikin izan beharreagoakin izan behar da, ondo hauskatu. Hours. Bi aukera eta... Venga, beste bat emango dizut, besta? Mesedez, bai. Hours. No te entendido. Hours. Urak. Urak. Nor zuen advanza? Igual beak, eh? Txuletak natalat. Ba, igual beak. Yes. Hours. Before Josh and I were able to make money playing music. And, Aia, azken nengo hitzonekin boro biltzen duzuen. Eskedul. Ez. Egin berriz, bigarren okera. Eskedul. Schedule. Zugan daukagu konfiantza guztia. Ez da presiorik zartzearen, eh? Baina talde honek zugan du konfiantza ongi egingo duzula, beraik ez dute asmatuta. Konzentratu, eh? Bai, bai, bai. Dena da aktitudea eta jarren. Itxaron, itxaron, emango dio berriro. A ver. Schedule. Erke? Emango dizugu beste aukera bat bakarri merezu delako jartzen diozun indarra eta gogoa. Schedule. Ez horrela armatu egin duela. Nahiko ondo moldatu dira gaurkoan gurekin leian aritu diren herritarrak ahal egindu gara zirikatzen. Harri gelditu da baina bertan parte hartzaileren bat edo beste, ba egarri zilko dela. Baina beste alde batetik ez dira ez hauek munduan barrena galduko. Gehiago zirikatzen segituko dugu urrengo astean. Bitartean, izan bihurri! Zirikatzen!